Kaixo guztioi, eta ongi etorri ezain ondo podcastera, atal honetan doluaz arituko gara, ea asmatzen dugun gaiari ertz guztietatik heltzen. Gehiago luzatu gabe, has gaitezen. Ezain ondo, osasun emozionalaz, Irati Perez eta Ane Zuazu bizkarrekin. Kaixo Irati. Kaixo Ane. Gaur, zuzenean gaira. Dolua zer da? Bueno, dolua da galera emozional garrantzitsu baten ondoren, ematen den prozesu emozional eta psikologikoa normalean, maite dugun pertsona baten heriotzari lotzen diogun prozesua da, eta prozesu naturala izan arren, gizarte, testuinguru, erlijio, bakoitzaren arabera, doluarekiko dugun ulermena, ikuspuntua edo bizitzeko modua, aldatu egiten da. Gustatuko litzaidake azpimarratzea ez dela gaixotasun bat, prozesu natural bat dela, mugimenduan dagoen prozesu bat, eta pertsona bakoitzak bere modua duela, galera honen errealitateari aurre egiteko eta asimilatzeko. Sare sozialetan galdetu genuen, ea denboraldi honetan ze gai landu genitzazken, eta hau entzule batek proposatu zigun, dolua lantzeko, eta zuk segituan esan zenigun, baiat ikusten zenuela gai hau lantzeko aukera. Zergatik da garrantzitsua dolua hitz egitea? Nik uste garrantzitsua dela, gaur egun ere pertsona askok dolua isilpean eramaten dutelako, bakarrik, edo lotxa sentitzen dutelako, dolu prozesu batean dauden bitartean, ez? Eta zentzu horretan garrantzitsua iruditzen zait gaur bezalako espazioak erekitzea, edo gizartean beste espazio asko ere erekitzea, doluaz hitz egiteko, doluaren gaia normalizatzeko, desmitifikatzeko, empatiaz elkarren entzuteko, eta doluak dakarren alderdi emozionala partekatuago izateko, ez? Ez bakarrik bizitzeko prozesu guzti hau. Ari gara doluaz hitz egiten modu abstraktuan edo orain arte, baina nola nabaritzen dugu edo zertan igartzen da doluan gaudela? Bueno, alderdi emozionaletik esango genuke, bizitzen dugula lako tristura sakon bat, badugula utxune sentsazio bat, haserrea ere sentitu genezake, etxituta sentitu gaitezke, alderdi fisikoan aldiz, oso nekatuta egon gaitezke, gure lo ohiturak edo elikadura ohiturak aldatu daitezke, sentitu dezakegu gorputzeko atal ezberdinetan mina edo tentsio muskularra, kognitiboki zentratzeko zailtasunak, kontzentratzeko eta harreta mantentzeko zailtasunak eduki ditzakegu, pentsamenduak nahiko obsesiboak izan daitezke, eta eduki dezakegu halako irrealitate sentsazio batez, gertatzen ari dena, gertatuko ez balitz bezala, edo pelikula bat ikusten egongo bagina bezala. Eta alderdi, konduktualago batean, normalean galera gogorarazten gaituzten lekuak, kantak, jarduerak normalean saiertu egiten ditugu. Galera bati buruz ari garenean, edo doluari buruz ari garenean, gehienok egiten dugun lehenengo lotura da, dolua berdin heriotza, baina badaude beste egoera batzuk dolu prozesu batera eraman gaitzaketenak, entzungo dugu Joldiren audioa. Nik egia esan duela ez horren bestera arte uste nuen dolua bakarrik pasatzen zela heriotza baten ondorioz, ez? Eta orain dela gutxi hasi naizela konturatzen igual dolua gauza askorengatik pasa daitekeela eta agian konturatu gabe, ez? Duela gutxi nengoen nire psikologarekin hitz egiten, askotan ilusionatuta baldin banago zerbaitekin ematen dela pixkat beldurra, baina berez ez dit ematen beldurra ilusionatzeak, baizik eta ematen dena beldurra da, hori aurrera ematen ez bada, gero egin beharko dudan doluak, ez? Baina, doluak askotarikoak izan daitezke, eta duan, nik egia esan harremantzen dut dolua galerarekin. Orokorrean egunerokotasuneko zerbait amaitzen denean, lagun edo bikote harreman bat, edo bizitoki aldatu behar izan nahi zenean lanaren gatik, edo ikasketen gatik. Eta nik uste dut galera bat dakarren aldaketak ekartzen dira niri dolu prozesu bat orokorrean. Arrazoi du Joldik ez, dolua ez da pertsona baten heriotzara soilik mugatzen. Egia da, heriotzagatik dolua ezagunena dela,
baina pertsona bati sakonki eragiten dion edozein galerak sortu dezake dolu prozesu bat. Eta galera hauek simbolikoak edo errealak izan daitezke, ez? Eta Joldik jartzen duen ideiari edo adibideari tiraka, zerbaiten amaierak, harreman baten amaierak, lagun harreman edo bikote harreman baten amaierak, dolu prozesuaren antzeko erreakzio emozionala sor dezake, ez? Badagolako ustura bat, badagolako hutsune bat, sortutako bizitza proiektua edo ametsak bukatzen direlako edo desegin egiten direlako, eta zentzu hortan, tristura, haserrea, dolu prozesua eman daiteke, ez? Eta ez hori bakarrik, badira beste dolu prozesu asko, osasuna galtzagatik, edo lana galtzagatik, edo bizilekua aldatzen badugu, migrazio prozesu batean baldin gaude, sartzeagatik, maskota bat galtzen dugunean ere dolu prozesu bat ematen da, eta baita ere, galera aurretiko doluak egon badaude. Azaldu hori pixka bat gehiago Irati, galera aurreko doluak. Bai, hauek dira, badibidez, baldin badut familian pertsona bat gaixo dagoena, eta gaixotasun horrek terminala baldima da, dolua nolabait hasten da pertsona hau galdu baino lehen prozesua, dolu prozesua, galtzaren prozesua askoz ere lehenago ematen da. Vale, hala ere, Joldik esan duenari tiraka eta zuk diozunari tiraka beste galdera bat. Edozein galderak ekartzen du gero dolua? Ez errealki galera guziek ez dute zertan dolu prozesu formal bat karri behar, ez? Zentzu honetan, pertsonak galdu duen horrekiko duen lotura emozionala izaten da gakoa, ez? Hau da, zenbat eta garrantzitsuagoa izan pertsonarentzat edo zentralagoa izan galdu duen horrekiko harremana, orduan eta handiagoa izango da dolu prozesu batean sartzeko probabilitatea, ez? Egia da, lehenago Joldik zioen bezala, galera txikiak ere baditugula, egunerokotasuneko galerak, adibidez errutina galtzea, mudantza txikiak, bizitza etapa batetik bestera pasatzen gareneko dolu prozesuak, guzti horiek egokitzapen emozional bat eskatzen dute, ez? Eta garrantzitsua dago goratzea pertsona bakoitzak bere modua duela dolua pasatzeko, oso prozesu subjetiboa dela, eta galerarekiko dugun mina prozesatzeko eta honi aurre egiteko modua bakoitzak berea duela. Irati, bigarren audio bat ere prest dugu, entzungo dugu doluaz zer dioen Leok. Nik uste dut dolua ez dela zerbait lineala, ez? Gora eta beragoa zela edo inkluso inoiz ez dela amaituko dolu prozesu hori, ez? Eta batzutan esaten dugu gauzak superatu behar ditugula, baina nik uste dut horrek ez duela zertan esan nahi gauza hori hastea, ez? Edo nik uste dut dela bai galera hori edo egoera berri hori zure bizitzan toki batean kokatzea eta bizitza aurrera eraman ahal izatea errealitate horrekin. Eta, eta ere nik uste dut prozesu baten denbora behar duela, espazio bat behar duela, eta ez dagoela erritmo berezirik, ez da azkar eman behar den, bakoitzak bere denbora behar du, eta horrela izaten da batzutan. Leok, aipatzen digu, ez? Ez dela lineala doluaren prozesu hori, eta oso gora beratxua izan daitekela, pertsona bakoitzean pentsatzen dut izango duela doluak forma bat, eta gora bera horiek forma bat, baina orokorren doluak ze fase dauzka, edo zeintzu dira fase orokorrak? Honen inguruan teoria asko daude eta ikuspuntu asko daude, baina ezagunena behar bada da Elizabeth Kubler-Ross izeneko psikiatra batek eta egile batek jasotzen duen teoria, ez? Eta teoria horren arabera, doluak baditu alako 5 fase. Lehendabizikoa izango litzake negazioa, hau da, galera bat dut eta ez dut onartu nahi. Hau, ez da gertatzen ari, ez da posible, zer gertatzen ari da, ez? Hau da, ezin dugu onartu galera horren existentzia. Fase hortatik pasako gineke bigarren fase batera dela konektatzen dugunean haserrearekin, injustiziarekin, ez? Behar bada, inkluso
hildakoarekin egon gaitezke haserre, ez? Eta munduarekin oso haserre, gertatutakoa ezin ulertu, eta halako haserraldi handi batean sartuta egon gaitezke. Ondoren etorriko litzake, halako negoziazio bat, ez? Gure buruarekin egiten dugun negoziazio bat, eta hor agertzen dira esaldi ohikoenak, ez? Hau egin izan banu, hau esan izan banio, guzti hau pentsatzen hasten gara, eta guzti honek eramaten gaitu depresio batera, non galeraren errealitatea are eta handiagoa den, utxunea are eta handiagoa den, eta horrek dakarren tristura eta mina ere are eta handiagoa den. Azkenik egongo litzake onarpen fase bat, utxune hau bertan dagoela onartzen dugu, eta gure bizitzarekin aurrera egin dezakegu. Baina, audioan entzun dugun bezala, pertsona guztiak ez gara fase honetatik pasatzen, ez? Bata bestetik jarraian, batzutan salto egiten dugu, batzutan pertsona asko fase batean gelditzen dira estankatuta edo blokeatuta, hau da, bakoitzak bere modua dauka. Eta dolu prozesu batzuek behar izaten dute hala ere, bide laguntza profesionala. Noiz eskatu behar dugu, edo noiz da momentua bide laguntza hori eskatzeko dolu prozesu batean gaudenean? Esango nuke laguntza eskatzea komeni dela, dolu prozesua oso neketsu izaten ari denean, edo zailtzen denean, ez? Dolu prozesuak noski bere horretan nahiko konplexuak dira pasatzen, eta euren denbora behar dute, ez? Baina minean edo tristuran blokeatuta sentitzen baldin magera, edo estankatuta denbora luzez, edo eguneroko gure beharrak asetzeko eginkizunak egiteko zailtasunak baldin baditugu denbora luzez, suizidio pentsamenduak agertzen badira, ze askotan hildakoari jarraitzeko desira sentitu dezakegu, etxetik ateratzeko beldurra baldin badugu, edo beste inguruko pertsonak hilko direnaren sentsazioak antsietate krisialdiak ekartzen baldin badizkigu, orduan laguntza profesionala eskatuko nuke, ez? Espazio seguru bat edukiz, guzti hau lantzen joateko, eta poliki-poliki dolu prozesu horretan bide laguntza bat edukitzeko. Ez da gizegatik sumatzen dudan esango didazula ez, baina galdera egitearren, badago modu on bat dolua egiteko, edo badago jarraitu dezakegun bideo bat dolua izan da dinona, edo bakoitzak bilatu behar du bere bidea? Dolu prozesuak subjetiboak diren heinean, bakoitzak bilatu beharko du bere bidea, ez? Egia da, adinaren arabera, lehenago eduki izan ditugun dolu prozesuen arabera, gure, kudeaketa emozionalaren arabera, dolu prozesua ezberdina izango da, batzutan erraixago izango da, beste batzutan zailxeago, batzutan erritmoa txikiagoa izango da, bestetan azkarrago joango gara. Orduan guzti horrek baldintzatzen du dolu prozesua. Hortzaroan adibidez, aurrek ez dute gulertzen zer den heriotza, ez? Eta helduen ikuspegitik beraien dolu prozesuak behar bada harritzen gaitu. Batean jolasten daude, gero negarrez daude, berriro jolasten dabiltza. Nera bezaroan aldiz, nahiko zaila izaten da doluaren prozesua, ez? Nera bezaroan nahiko etapa gatazkatsu izaten delako, alderdi sozialak eragin handia izaten duelako, eta lagun artean halako klima egokia mantentzeko asmoz, dolua bakardadean edo isilpean pasau dute, eta helduak garenean lan presioarekin, famili presioarekin ere dolu prozesu batean sartzea ez da bat ere erresa. Testu inguruak badu bere zer esana. Eta azkenik, heriotzaragatiko dugun norbere ikuspuntua, espiritualtasunetik gertu baldima gaude, edo erlijioaren ikuspuntutik gertu baldima gaude, horrek ere eragiten du gure dolua prozesatzeko moduan. Irati aipatu zu lana eta heriotzaz ari garela, Euskal Herrian adibidez, langileen estatutuak bi eguneko baimena aitortzen du, zuzeneko senideren bat hiltzen bazaizu, ezpada ez senidea ez zuzenekoa, baina zure gertukoa da, hor badago beste gai bat eta beste meloi bat, baina ez dakit, gizarte moduan doluari behar besteko garrantzia ematen diogu? Zuk esan bezala, bi baimen egun dauzkagu, orokorrean,
Eta nik uste gizarte bezala, edo testuinguru hurbilean ematen diogula behar duen garrantzia, baino behar bada erakundeen aldetik, edo alderdi politikotik, edo alderdi ekonomikotik, etzaio behar bezain garrantzia edo behar bezain lekua ematen, ez? Zuk esan bezala, soilik jasotzen delako, zuzeneko senide baten eriotza, baina nire bikotekidea hiltzen bada, zer gertatzen da, nire amona hiltzen bada, zer gertatzen da. Edo lagun bat. Zentzu hortan, guzti honek behartzen gaitu gaixotasun batengatik baja bat hartzea. Baina dolua ez da gaixotasun bat, ez? Eta hor, badago halako gatazka bat. Naiz eta, gizarte bezala, aurrera egiten gabiltzan. Aurrera egiten gabiltza, baina nik uste egingo bagenu topiru bat belatokietan eta hiletetan gehien entzuten diren esaldiena, tartean egongo liratekela, edo orain tokatzen zaizu indartsuak izatea, edo indartsua izan behar zara orain, edo, orain, egon pixkat berdin zaizu familia, baina, hau pasa behar duzue eta aurrera egin behar duzue, horrelako esaldiak askotan entzuten dira oraindik. Bai, zoritxarrez bai, eta desastre bat iruditzen zaitegia esanez. Maiz entzuten direlako eta guzti honek asko zailtzen dulako norberak bere dolu prozesua pasatzearen aukera, ez? Doluak denbora muga bat dauka, ez dauka, norberak bere neurria hartu beharko dio bere dolu prozesuari, ez? Edo negar egiten ez baduzu, etzabiltza dolua ongi prozesatzen ari. Batzuk negar egiten dute, beste batzuk ez, bakoitzak bere modua dauka, ez, edo zuk esan bezala indartsua izan behartzara, niri honek bereziki asko haserretzen didan esaldi bat da, ez, gure emozioak azaleratzea ahulezi bezala ikusten delako, eta hau errealki ez da horrela, ez, guztiz aurkako hau, osasuntsuena gure emozioak azaleratzea izaten delako. Badakigu esaldi horiek ez direla esan behar, batzuetan, ez dakit, balimazo zileta batera igual besarka bat eman da ondo dago, baina horrez gain irati ez dakit emaizki guzu gomendio batzuk, edo beste zer egin dezakegu dolu prozesuan dagoen gertuko eman laguntzeko? Beira, neneri uste dut zailena iruditzen zaitela dela norbaiti laguntzea dolu prozesu batean dagonean. Iruditzen zaitelako oso prozesu zaila dela, eta ez dela bat ere erresa bertan egotea, ez? Ez dago halako instrukzio egokirik bertan egoteko, zuk esan bezala behar bada besarkada bat nahiko da, presentzia edukitzea oso garrantzitsu izaten da, bertan egotea, ez? Daukan mina edo datorren emozioa dena delakoa ere, onartzea, espazio seguru bat eskaintzea, eta askotan laguntza praktikoa ematea ere oso lagungarri izaten da, ez? Erosketak egitea, janaria prestatzea, edo bakarrik lo ez egitea, hau askotan izaten da. Edo paperekin eta laguntza behar denean, edo guzti. Aizu lagunduko diozu agian zure lagun bati berdin zait, bere amonaren eskela idazten. Eta batzuetan oso gauza zailak dira, baina... Hori da. Eta noski bakoitzak bere prozesua errespetatzea, ez? Dolu prozesu batean norbait dagonean behar bada alako zuro ilun batean sartuta dago eta ateratzen zaiguna automatikoki da, ez, nik aterako zaitut zulo ilun hortatik, ez? Eta berez egin beharko genukena izango litzake gu ere zulo ilun hortan sartzea berarekin egotea, eta hau, ez da bat ere erraxa orduan, pazientziarekin eta presentziarekin eta lasaitasun batekin, laguntza eskaini diezaiokegu aurrean dugun honi. Irati, argitu ditugu doluari buruzko zalantza batzuk, eman dizkiguzu gomendio batzuk ere beti moduan, gaurko atala hemen utziko dugu. Eskerrik asko beste bain ere. Eskerrik asko zuriane. Ez zain ondo, osasun emozionalaz, Irati Perez eta Ane Zuazu Bizkarrekin. Hiru Damatxok, EITB podcast eta gaztearentzat ekoitzitako podcasta. Eta zu, zer modu zaude?